goizeko 6-tan ateatzarea, eta ikideu auzuan baserri jutarea, dantza pixkat ikideu, musika eskintzen jau, eta behaiek jateko, pedateko pixkat emategue. Eta gure esperantza izatea, 3:30 aldeako aiatzia gora, asmoa izatea, bazkaldu, eta gero ja arratsaldia bide gure erromeri partikularra. Ikustean ez, hemen, belaunaldi ezberdinako jendea, gaztiak, ezain gaztiak, danak harmonia honean. Bai, suetia dakau gaina, lehenko xarrak esatetenak, segitxeuen lauendikan animatu jai ateatzen, eta aurten gazte berri desente animatu zaizkigu aurreneko aldiz. Horrek zer du, bakaula futurua, eta badaola segitzeko asmoa, guztua gaude bai. Gaur astezkena, salinazio egunean, eixate Bibliasko jugakin eta asteburua jarrituko du Andengo San Esteban auzoko jaiak. Segituko be. Egun hau izatea, lehenengo eguna izatea beti egite deu salinazio egunekin, oiesko jokuko eguna, eta egun hau izatea guk gozatzeko, guk ondo pasatzeko. Eta gero ja aurten hasiko da ostiral gauetikan, ostirala larunbata eta igandia, eta ortogatzaigu ja bestiantzako lanitia. Gozatze dugu baitare, baina bestera bat, ja auzuantzako bai, festakitia, asteburuan. Miren, segi gozatzen. Eskerrik asko, Xabi. Igual hau